beste hiru pelikula aurkeztu dituzte sail ofizialean. Batetik Pilar Palomeroren La Maternal, bere bigarren pelikula, aurretik Las Niñasekin filmik onenaren goia saria irabazi zuen, besteak beste. Bestetik Kenki Kawamuraren Hiaka, zinemagile japoniarraren lehenengo pelikula, aurretik ekoizle ibili da urte askoan, baina bera zuzendu den lehenengo pelikula. Eta azkenik Manuel Abramovitzen Porno Melankolia dokufikzioa, porno influencer bati buruzko pelikula bat. Butakako ikuspuntutik, Andoni Imazten kritika. Las Niñas pelikulan, gaizki goratzen ez baldin badut, nerabe batek beste jende bat eta beste inguru bat ezagutzen zuenean, nolabait aste zen aldaketa bat sumatzen eta horrek balio zuen eraberean aldaketa kultural batetaz hitz egiteko. La Maternalen, berez protagonistaren baitan gertatzen da aldaketa, 14 urte ditula aurdun geratzen da, bost hilabetetara jakiten du, eta eramaten dute ama adingaben zentro batera. Pilar Palomerok sentsibilitate handiarekin filmatzen du pelikula, eta hori ikus daiteke adibidez, zentroan sartu berritan handauden emakume bakoitzak bere burua aurkezten duenean, eta bere esperientzia kontatzen duenean, hartzen du lako baita ere ikuspegi interesgarri bat filmaketaren aldetik ere. Filmean kontatzen dena bezain importantea iruditu zait kasi kontatzen ez duena, historiotik, narraziotik kanpo uzten dituelako bai aurdun dagoela esaten dioten momentua eta bai erditzeko momentua, eta bueno, uste dut horrek zerbait esaten duela zuzendariaren begiradaz. Gainontzean, pelikularen gidoia iruditu zait erabat borobildua bea, nola baita esateatik. Iruditu zait zinemagilearen begira eta kompromisoa hobeto islatzen direla eszenaratzean, gero kontakizunaren bilakaeran baino. Kawamuraren Hiaka, 100 Flowers, ingelesez. Izango azugurazki, sail ofizialean ikusi dudan lanik virtuosoena edo nolabait esateko. Lehenengo sekuentziatik, azten da plano bakarrean kontatzen etxe batean zehar indako plano batean kontatzen du historia, personaia bat pianoa jotzen ari dela, lore bat ikusten dela hasieran, eta pelikula guztian errepikatzen da, begirada oso berezi bat, eta irudi esanguratsuak eta ederrak sortzeko gai den begirada bat. Adibidez, supermerkatu batean filmatutako eszena harrigarri batean, hiru aldiz buklean filmatzen duelako, edo kontatzen duelako, plano berean mozketarik ez balego bezala historioaren zati bat. Nire ustez, gertatzen dena da, pelikulak aurrera eginela, baliabide horiek nolait errepikatzeaz adierazkortasuna galtzen dutela, eta gainera narrazioa bera doa hasieran misteriotsua eta iradokitzailea den historio bat gero eta gehiago esplizitatzen. Pelikula da memoria galtzen ari den emakume baten eta bere semearen arteko harremanari buruzkoa, edo emakumeak Alzheimerra dauka eta semeak justu oso ondo gogoratzen du egunetako trauma bat lotura zuzena daukana amarekin izandako esperientzia batekin. Orduan, irudien bidez asko jokatzen du hortara, enfokearen bidez, mugimenduen bidez, nolabait aztutako eta gogoratutako irudiak erakustera edo, eta esandako hasieran harrigarria dena azkenerako mekaniko xamarra ere bihurtzen da. Gainera, filmerako sortutako musikak ez du bat ere laguntzen, azkeneako hori bai errepikapenaren ondorioz gogaikarriare bihurtzen darako. Manuel Abramovitzen Porno Melankolia lana dokufikzio bat dela esan daiteke, haiek behintzat hala deitu diote, eta historiak jarraitzen du dokufikzioak eta porno melankolia hitza daukaten bitasun horrekin. Erakusten duelako alde batetik Lalo Santos
porno influencer eta aktore mexikarraren intimidadea eta bere kezkak, bere egoera emozionala amarekin duen harremana. Eta beste alde batetik, pantailaz bestaldeko, sare sozialetako, nolait, irudikapena bere buruarena eta pelikula porno baten filmatzea. Pelikulak irudien esplotazioarekin egiten duen gogo eta interesgarria izan daiteke, baina intimidadearen zati hori ere nolabait kameraren bitartez ezagutzen dugula. Eta hor iruditzen zait, Abramovitzek erabiltzen duen eszenaratzea, sekuentzia askori arnasaik ematen ez dion montatzea, horre denak ez diola laguntzen pertsonaiaen profil psikologikoa ulertzeko eta hortan sakontzeko asmoari. Estetika landu bat ez gain ez zaitu ditu. Pelikula zinematografikoki nabarmentzeko moduko gauza askori daukanik eta esan dakoa. Pertsonaiaren inguruko lanketa ere azaleko xamarra. Con la actitud. Exacto. Es. Diferentes posiciones, cara más arriba. Échame una sonrisita coqueta.